Buenas tardes. Muchísimas gracias por venir. Kaixo, arratsaldeon eta mila esker gaurko foro honetara etortzeagatik. Orduan hasiko dugu gaurko aurkezpena. Lehenik eta behin, eskerrak eman nahi dizkizuet ona gerturatu zareten guztioi, badakigu online ere emango dela gaurko saio hau, eta gure helburua gaurko saio honekin da Espainian dauden koprodukzio minoritarioak edo gutxiengoen koprodukzio horiek jakinaraztea. Bai autonomia mailan, bai ICEK mailan ere. Bertako gonbidatuak biainoro dira bat. Mikel Kuranta ICEKeko Alberio Moneaz ere gurekin doko Fastenetik eta Angeles Hernández Mr. Villagi Filmseko produktorea. Gaurko mai inguru honetan lehenik eta behin bakoitzaren lerroak azalduko ditugu eta gero ondoren kasu praktikoak ere jakinaraziko dizkizuegu koprodukzio bidez nazioarte mailan egin diren kasu praktikoen berri emango dugu beraz. Ongi iruditzen bazaizue hasi egingo gara. Silvia, zurekin hasiko gara. Zuk azalduko dizkiguzu zeintzuk diren lerro horien mekanismoak eta azalduko dizkiguzu datu batzuk orain arte dakigunez bi deialdi izan dira eta ze erantzun izan dute deialdi horiek. Oso ongi, arratsaldeon. Ikan ez daukagu koprodukziorako lerro jakin bat, ez behintzat gutxiengo edo minutoriak diren koprodukzio horietarako. Bai, eta barkatu ez dute oharra eman, baina hitz egiterako modu orduan kendu dezakegu musukoan ego dugu. Bai, bainoen moduan ez daukagu lerro jakinik, baino egiten dugu erreserba bat daukagu, hau da. Gutxienez jasotzen ditugun diru laguntzen ehuneko 5 egiten dira. Hau da 2020an eta 2021an ere bai. Koprodukzio hauek babestea interesgarria iruditu zaigu, izan ere jasotzen ditugun eskabideen artean, asko jasotzen ditugu, majoritariak direnak Espainiatik, baina hala eta guztiz ere minoritarioak gure ustetan babes berezi bat behar dute aurrera atera ahal izateko. Izan ere modu minoritarioan herrialde ezberdinekin koproduzitzeak edo baterako produkzio horiek sortzeak hobekuntzak dakarzkigu gure profesioan edo gure lanbidean. Izan ere horrek esan nahi du ez dugula gure bideosak eraman behar, hau da akordioak lortu behar ditugu, beste enpresekin, beste produktorekin edo ekoizleekin ikasten da era berean beste herrialdeek nola lan egiten duten lehen eskutik. Eta beraz, koprodukzio horretan jarduten enpresentzat onuragarria da eta berazgarria da. Horrez gain, merkatu ezberdinak ere ezagutzen dira, eta gainera ez da gauza bera herrialde bakar batekin koproduzitza edo herrialde batekin baino gehiagokin. Horri ez dugu dugu, esate baterako 5 herrialderekin egiten badugu koprodukzio hori, 5 herrialde horiek ezagutuko ditugu. Eta beraz, koprodukzio hauek aukerak eskaintzen dizkigute era berean nazioarteko zinemaldietan, aurrez ere aipatu izan dugu, ez da gauza bera, zinemaldi bateari atiloka ibiltzea bakarrik, edota 5 ekoizleren artean jaialdi batera jo eta gure filma aurkeztea. Horrek esan nahi du, proiektuak aurrera ateratzeko koprodukzio hauek bide eta babesa ematen digutela. Azken urte hauetan izan dira hainbat proiektu koprodukzio hauetan, baina iruditzen zaigu oraindik ere sustatu beharreko ildoa dela. Iaz, hautatutakoen artean 2020an, guztira 11.900.000 euroko dirulaguntzak geneuzkan koprodukzio minitorio hauek egiteko eta 775.000 joan ziren. 305 eskabide inguru egon ziren eta horietatik guztira 51 proiektu babestu ziren, horietatik 23 koprodukzioan eta 6 koprodukzio minoritarioetan. Herrialdeka egindako banaketari dagokionez eta Europatik ateratako datu batzuk jakinaraziko dizkizuet 3 dira horietatik produkzio minutoriak eta Iberoamerikako herrialdetik beste 3 guztira 6. Bestetik, majoritariak diren koprodukzioetan Europan 14 izan dira, Iberoamerikan 7,
Europa eta Iberoamerikako koproduktetatik bat, eta Estatu Batuekin egindako koprodukzioa bat. Hori 2008ko datuei dagokionez. 2008 bat dagokionez, 15 milioiko laguntzak izan ditugu, 319 eskabide egon dira horietatik onuradunak, oraindik ez da behin betikoa, baina 57 bat izango dira behin-behinean, nazioarteko koprodukzioak 27 izango dira, 57 horietatik. Eta 27 horietatik 8 dira minoritarioak. Beraz, minoritarioak diren koprodukzioen artean, aniztasuna gustatzen da, bat Europarekin egindakoa da, 5 Iberoamerikarekin, bat Europa eta Iberoamerikaren arteko koprodukzioa da, eta badira, beste batzuk, ustut Afganistanekin egindako koprodukzioa dela okerrez banago gero, berretxiko dut paperak begiratzen ditudanean. Baina guztira, esan moduan, 27 koprodukzio izan dira, beraz, eunekoa bera ere nahiko altua da. Bestetik, laguntzei dagokionez, nik jakintzat eman ditut, baina egia da, autatutakoak edo selektiboak direnak film luzeetarako dira, baina hala eta guztiz ere kulturalak dira, autore edo egile filmekoak, eta beste batzuk ere industriakoak deiturikoak, proiektu handiagoak direnak. Beraz, orokorrean, ez dago laguntza hauetarako erreserbarik, beraz, ez dago minoritariako produkzioa bestea eragotziko duenik, baina egia da, laguntzeske datozenak normalean majoritariak izaten dira. Ia inorroza etortzen koprodukzio minoritario bat eskabide egiteko Espainiari dagokionez. Beraz, hor ikusten dugu, ez dago puntuazioari dagokionez galeraziko duen egoerarik, baldin eta ez bada ez dela bertako hizkuntza ofizialetan egiten, eta orduan 2 puntuko penalizazioa izango luke gehienez, baina beste guztietan, banaketa izan behar da, kontratu lortu behar dira, telebistak ere bai, bertan emakumeen parte hartzea ere puntuatzen da, beraz, ohikoak dira. Baina konprodukzio minitoriak ez dira etortzen zergatik izan ere, gehienek finanziazio maksimoa lortu nahi dute, gainera fiskalak ere lortu nahi dituzte, eta minoritarioak diren produktuentzat, egitura finanziari hori guztia eratzea zaila izan daiteke. Gastu handia izan daiteke. Beraz, ikusiko dugu datorren urteetan gehiago sustatu ote ditzakegun gisa honetako produkzioak. Horiek ildo nagusiak, bai? Egia da sektoretik hainbat urtez, azken urteotan behintzat eskatu dugun mekanismoa izan dela laguntza hau, izan ere koproduktore gisak kanpoan bilatzen genituen gisa honetako laguntzak koprodukzioak egiteko Espainian, baina funtsik ez egote horrek, behintzat produktu edo proiektu minoritarientzako funtsik ez egoteak zaildu egiten zuen. Horrez gain, pentsatzen dugu dagoela sektore artistikoan egitura bat, estruktura estrategiko bat, industriatik haratago doana, eta iruditzen zait mekanismo horretan gure marka eta gure zinema ere sustatu behar dela, eta horrela lurralde ezberdinetarako irisgarritasuna handitu, jaialdietarako irisgarritasuna ere hobetu, eta egia da, prozesu hori, prozesutatu lertu behar dugula, izan ere, batez ere, gisa horretako funtsak sustatu ditugunak, edo eskatu ditugunak, batez gehien bat alderdi artistiko edo independente batetik gatoz, eta hori ere kontuan hartu beharrekoa da, ekimen hauetan. Mikel, zuri emango dizutitza, ea zuk laguntzen berri eman dezakezun izeken laguntzen berri eskerrik asko, mil esker baleri, arratsaldeon denoi. Guk iaz lerro bat abiarazi genuen, batez ere koprodukzioak babesteko, nazioarteko koprodukzio minoritariaz ari naiz, dotazioi dagokionez 1.200.000 euroko laguntzak dauzka. Iaztik 10 proiektu atera dira, gero ikusiko dugu zein izan den hauen ibilbidea, baino bai azpimarratu Afganistan, Libano, Italia, Panama, Frantzia eta Italia gisako herriak. Laguntza honek bai fikzioak, dokumentalak eta animazioa ere sustatzen ditu, beti ere koprodukzioetan, eta bertan noski Espainiako parte hartzea egongo da, minoritarioa, eta laguntzen gehiengoa 300.000koa da film luzerako, eta 160 da, aurreikustako gazten 160 izango da diruz lagunduko den maksimoa, eta hemen
Kataluniako parte hartzea ere, bai kreatiboa, sortzailea, tekniko eta artistiko izatea eskatuko dugu, baldintzen artean, horrez gain aurrekontuaren 40% bermatu egotea eskatuko dugu, eta baita bertan dagozkion autoritateek onartutako proiektua izatea ere balioetsiko da. Gutxienez, eskabide egin eta hurrengo horrera onespen hori izatea eskatuko dugu. Horrez gain, filma edo film luzea, diru laguntza eman ondorengo 3 urteetarako, abenduaren 15erako filmak eginda egon beharko luke. Badaude beste baldintza batzuk, baina, horiek ez dira hain esanguratsuak. Aurtengo deialdia oraindik ere zabalik dago, hemendik 2 egunetara itxiko da, 23an, beraz aurtengo deialdia ezin dugu gehiegi itxaron edo aurreratu, baina bai 2020ari dagokionez, herrialde dagokionez, Estatu Batuak, Afganistan, Argentinak ere 6 produkzio izan ditu, Brasil, Costa Rica, Danimarkak 2, Frantzia, Holanda, Italia, Libano, Mexikok 2 izan dituzte, Panamak, Peruk ere aurkeztu dituzte proiektuak, 16 izan dira, horietatik 10 fikzioak, beste 10 bat dokumentalak, eta azkenean ebazpena 10 proiektukoa izan da, 6 film luze eta 4 dokumental. Hoiek lerro nagusiak edo datu nagusiak, eta gerora ere, inork galderarik edo zalantzarik balu, badauzkatatu gehiago zuen eskura jartzeko ongi iruditzen bazaizuen, ados? Bai, primeran, aipatu funts hauek bateragarriak direla elkarrekin. Hau da, funts baten eskabide egin dezakegu, eta gero beste funts bat ere eskatu ahalko genuke, baldin eta bertako inbertsioen 100%ak eta kopuruak, kontuan hartzen badira eta respetatzen badira. Izan da, hain zuzen, diru laguntza bat baino gehiago jaso duen produktorik, Costa Bravaren kasua, Silviak ere aipatu du, eta bertan 5 herrialdek parte hartzen duten, 5 herrialde horiek ICek eta IKaren diru laguntza lortu dute, Espainiak emandako diru laguntza beraz, Venezian estreinatu zen, Toronton dago gaur egun, eta, arrakasta kasutzat har dezakegu. Izan ere, eta ziurrenik, film hau egiteko beste baliabiderik egongo litzateke, baina ez luke kasu horretan Espainiako nazionalitaterik izango, eta bertan ez legoke Kataluniako talentua txertatuta. Aipatu, alaber, diru laguntza hauek balio dutela genero mota guztietarako. Formatu guztiak ez dituzte babesten, baina bai irudi erreala, animazioa, dokumentalak, film luzeak, beraz, genero guztiak barne hartzen dituzte, beraz, Angeles, ea zuk azaldezekzu ICeko eskabidea prestatzen ari zara, eta ikakoa dagoneko eskatu duzunez, behar badazuk animazioaren kasu baten eredua eman dezakezu, nola kudeatu duzu, bai? Arratsaldeon. Arratsaldeon denoi, nik lehenik eta behin aipatu nahi nuke, gu bai ICek daukaten asmoa funts hauen bidez, benetan asmo bikaina da, ezta? Baina bai bateragarriak diren funtsak direlako, baina bestetik ahalbidetzen dutelako koproduktore gisa proiektu bikain batzuetan parte hartzera, baina horretatik haratago majoritarioak diren produktuak hainbat lekutan ikusgai daude, eta, kontraprestazio batzen dute, honek, kasu honetan minoritarioak den proiektuentzako funtsa hauek, industria sortzen laguntzen dute, eta hori bikaina da. Animazioaren kasua eredutzaten bateko eskatu jazu, ezta? Nahi duzun kasua azaldezakezu, baina panela irekitze aldera, zure esperientzia azaldu dezakezu, nahi baduzu animazioaren kasu eta lan batean zabiltza proiektu batekin, beraz, interesgarria izan daiteke. Bai, egia da, azken urteetan eskatu dugula diru laguntza hauen inguruko dateko ematea, eta adibide bat emango dizuet, orain agertuko dugun film batekoa da, animaziozko film bat da, bertan Belgikako produktore batek parte hartzen du, aspaldian ezaguna dugu, eta orain arte, bateragarritasunik etzegonek ezin izan dugu berarekin koprodukziorik landu, eta orain ikusten dugu, diru laguntza hauei esker, zehaztu al izan dugula, guk beste proiektu bat ari gara, prestatzen bertan majoritario gara, bertan proiektu belga minoritario hartuko dugu, eta kontraprestazioari esker orain gu minoritario gisa sartu gaitezke, bera majoritario den proiektu horretan, eta hori bikaina da, izan ere, honek industria sortzen laguntzen du, eta era berean,
proiektua bera, guk minoritario gisa parte hartu nahi dugun proiektu hori, kasu honetan, produkzio bada, dagoeneko Alemania eta Holandan badagoena, eta ikusi dugu, azken urte hauetan, ohartu gara, Europa herrialdeek gisa honetako edo erreproduzibitate hau lortu dutela. Y realmente, bueno, o sea... Horrelako kasuak egin dituztela, eta baliagarri izan zaie Europa erdialdean. Eta gu oraindik ez gara horretan enbeste sartu gogoratzen dut, Holandako funts bat bazegoela, eta gure koproduktuareari esan zion, kasu honetan, ez zuela babestuko proiektu hori, izan ere gero atzera itzuleririk ez zuela. Berak ez zuen beste aukerarik izango, gure borondatetik aratago noski, ez zeukan aukerarik berak gerora, gure babesa jasotzeko da, gure Espainiako instituzioek bere proiektu bat kide minoritario gisa besteko aukerarik etzegoela ikusten zuen, eta hori bai aldatu dela. Guk Holandarekin izandako kasu hori azalduko duzu, 2014an filmatutako proiektua da, Vulkania du izena, eta gure hasierako estrategia hori zen, hau da, genuen kide Holandar bat, haiekin oso ongi moldatzen ginen, eta hori gertatu zitzaigun, hau da, bertako funtsak eskabide gisa, puntuz agertzen da, eta erreziprozitate gisa, guk Espainiako kasuan ez genuen lortu funts hori lortzea, eta azkenean ez genuen lortu koprodukzio hori Holandarekin egitea. Espero dezagun, oraingoan bidea errazago izatea, diru laguntza hauek jasotzea, eta horrek erraztea proiektu hauek babesteko orduan. Izan duzu koproduzitu edo batera produzitu alduzun proiekturik funts hauek existitzen ez ziren momentuan? Vulkaniarena izango litzateke horren adibide bat, hori aipatu dut, ez da? Holandarra zen koproduktore horrek ezin izan zuen atzera jaso gure babesik, eta beraz etzen atera proiektua. Zuek minoritari izan zineten kasurik, badugu horren adibiderik ere, Izan ere, gisa guztietako txaskarriloak dauzkagu. Esate baterako, duela 3 bat urte, Donostiako koprodukzio foran parte hartu genuen, bertako proiektu batekin maite egin du ginen, Historia Planeta Berde, ez dakite ezagutzen duzuen, egia da, bikaina zen proiektua, zuzendaria bera ere dena zoragarria iruditu zitzaigun, eta bere momentuan ez genuen parte hartzeko aukerarik izan, ez zegoen gisa honetako laguntzarik, beraz aukerarik ere ez. Egia da, proiektua ezagutzen baduzu, Berlinen sariak lortu zituen, Cannes ere benetan ibilbide bikaina izan du, eta egia da, laguna garela, baina ezin gara ezkondu, ezin dugu gure harremana formalizatu. Baina hor gabiltza lanean aurrera bosorik ematen dugun. Iruditzen zait, gauza horiek gaur egun formalizatu ditzakegula, eta beraz aukera horiek hor daudela. Eta behin eta berriro aipatzen ditugu gisa honetako egoerak izan ere, azaleratu nahi dugu eta jakinarazi nahi dizugu kanpoko produktorei ez zalantzarik izateko gu benetan pozarren gaude azkenean, itzuli ahalko dizuegu babesa eta laguntza, badaukagu aukerarik horretarako, eta beraz guretzat hau aukera bada, eta ez finantziazio aukera bakarrik. Elkartruke artistikoak egiteko aukera eskaintzen digu, eta gure marka partekatzeko aukera ere beraz ohorea da. Benetan emodega, Adrian, zuk ere baduzu arrakasta kasurik Frantziarekin, ez da? Eskerrik asko, zoragarria da maskararik edo musikorik gabe hitz egitea. Iaz guk zorionez izeken funts minoritariak lortu genituen, eta guk azkenean ez ginen lagun izan ere 5 bat film egin dugu, eta gehienetan minoritario ginen, izan ere, gu hona etortze ginen, eta ikusten genituen hainbat proiektu, baina ez ginen harremantzera usartzen ere, izan ere guk zer esan dezakegu, zer eskain dezakegu, teknikari bikaina dauzkagu, empatikoa gara, eta baina benetan sinetxiko dugun proiektu bat finantzarioki aurrera eramatea,
konplexua zen. Izan ere, ikusten genuen beste herrialde batzuetan, zeuzkatela datak, zeuzkatela baldintzak, zehatzak, eta guk hor ezin dugu Entre la vie la mort, Entre la vida y la muerte filmarekin ere bai, orain urrezko Palma de Oro hori irabazi du. Buscando un proyecto de intercambiarlo, y cuando salió el fondo del ICEC, pues fue la oportunidad para entrar. Eta aukera bikaina izan zen hori. Yo creo que gastamos unos 900.000 euros en España y conseguimos pues el ICEC, casi 300.000. Televisión Española, en último comité, también entró en una película en francés, creo que eran las 6 o de las 8. Eta izan dira beste proiektu batzuk, Frantziako proiekturekin egin du, El Grito Fiscal ere izan zen hor, eta azkenan 700.000 euro bat lortu genituen, 700.000 eurokoa itzurak 900.000ko gastua egin ondoren Frantzia eta Espainiaren artean. Beraz, iruditzen zait orain badaukagula bagunerik benetan horretarako. Almurrian ikusten dut. Es que tiene muy buenos técnicos, tiene unas localizaciones. Baina orain badaukagu zer eskainirik, badauzkagu teknikariak, benetan lokalizazio bikainak dauzkagu filmak egiteko, eta aukera hau, abagune hau ere badugu, aipatzen nuen moduan. Bai, eta iruditzen zait, batek bestera eramaten gaituela, eta Televisión Espainolak segurenik ez zuen sustatuko proiektu hau baldin eta hasierako funts hori ez balu. Lehen euskarri hori ez balu, funts publiko hori bai, Antonio Latorrek bertan parte hartzeak segurenik lagunduko luen, baina filma bera ere ona zen, eta denak laguntzen du azken batean. Iruditzen zait, pixkanaka hobetuz goazela, apurka jan behar dugu aurrera, eta, badaudela joko arau batzuk. Eta beste kide batekin koprodukzioak egiteko iruditzen zait, guk badaukagula orain abantailarik, izan ere badaukagu funts bat, zehatza dena eta bereizia. Ikaren kasuan behintzat badago koprodukzio minoritarioak aurkezteko aukera. Eta, hemen ikusten dugu Katalunian hori aparte dagoela, berezitako funts bat dela, eta horrek laguntzen duela, bai hemen puntualizazio txiki bat egin dut, izan ere Silbiak ere aurretik aipatu duzuna egia da, baina aurten aldatu eginda, eta orain ezin duzu proiektu baten truko egin, hau da, selektiboak direnetako bi egin daitezke, orokorrak beste bi, gehi bat. Horrela da, ez da, Silbia? Bai, koprodukzioetarako dago, eta gero hirugarren bat ere egin daiteke, baldin eta minoritario, parte minoritario baldin badaukagu, Espainiako aldetik. Horiek dira hiru linak, hau da, 3 proiektu izan ditzakegu, eta hirugarren hori izan daiteke minoritaria. Iruditzen zait hori konpentsatzeko modu ona dela. Nik esentzazio hori izan zuen, bai, aurten hori egokitu eginda. Bai, iaz ere horrela zen. Eta koprodukzioak nazionalak izan daiteke, bai, hirugarrena iaz nazionala eta minoritaria izan zitekeen. Baina orain nazioarteko entzat bakarrik dago araututa, asko hobeto. Katalunian bertan ere koprodukzio horiek onartzen ziren eta a priori behintzat majoritariak izan ziren eta gero urtebete gehiago itxarren bezala izan ere proiektu batzuk ez dira onartzen, hainbat herrialdetan baldin eta ez baduzu bermatzen zure herrialdeko laguntzari edo babesik izango ez baduzu. Eta beraz, honek benetan produktorei laguntza handia eskaintzen digu. Bai, guri iruditzen zaigu koprodukzio hori, onartu egon behar du behin eskabidea egiterakoan. Baina, iritsiko da hori ere, ideia bikaina iruditzen zait, hau da, oraindik onarpena jaso ez duen minoritario bat ere jaso dezakegu, kontuan hartuko dugu. Bai, iruditzen zait Adrianek dioen hau bikaina dela nire koproduktore kide guztientzat, ezta? Interesgarria benetan izan ere orain, eta gure oinarria finantziazioa dela ulertzen. Ezta? Baina pauso bat haratago ere joan gaitezke. Eta erabiltzen ditugun tresnak ere kontuan hartu ditzakegu. Hemen hitzarmenez ere hitz egin dezakegu, ez naiz gehiegi sartuko, ezta? Baina hala ere aukera edukitzea dagoeneko proiektu bat aurkezteko, oraindik ere herrialde majoritarioaren onarpena jaso ez duenean benetan bikaina da. Izan ere azken urte hauetan erronkarik handienetako bat hori izan da, ulertuko didazu, dagoeneko zaila da kusten zizun proiektu bat topatzea. Benetan urte batzuk horretan emango dituzula pentsatzea. Zuzendariarekin harreman ona izatea, koproduktoreekin ere, bai. Hori zaila da, baina horrez gain dena adilkatu behar da. Hau da, koprodukzio horren baldintzak herrialde guztietan ere aplikatu behar ditugu, eta hori guztia komplikatu da, eta beraz, izekek bere laguntzen artean, hau kontemplatzea, hau barne hartzea, ni ezin naiz pozago egon, bikaina iruditzen zait.
Bai, egia da, izapide hauek aurrez aurre egiten ditugu, ia. Eta etengabeko elkarrizketa bat izaten dugu elkarri. Bai, sektorearen eta instituzioen artean. Izan ere, elkarrekin ikasten goaz, kasu hauek aztertzen ditugu, partekatzen ditugu, eta Mikel, zuk ere ez dakit, beste daturik eman nahi duzun, lehen esan duzu datu batzuk bazen euskala. Digamos, de requisitos para este. Bai, bueno, aipatutako lerro honen baldintza batzuk aipa nitzake, esate baterako zinemako filmuzentzako 800.000 euroko aurrekontua da, 200.000 euro ingurukoa dokumentalentzat, eta animazioentzako barkatu, moztu egin behar dizut, zu kasu honetan Espainiako parte hartzea zari zara, ez da? Bai? Baldintza gehiago, hemen datuak aztertzen ari naiz, zer gehiago eskain dezaket. Iazko deialdiari begira animazioan proiektu bakar bat aurkeztu zen, beraz hor analisi gutxi egingo dugu, baina egia da 2.200.000 euroko aurrekontuko proiektu bat zela, eta bertan bestetik zinema dokumentalgintzako hainbat proiektu aurkeztu ziren, bertako aurrekontuak oso handiak ziren, eta beraz gure gutxiengo baldintzak betetzen zituen. A largometraje, pues también. Baita ere, gutxieneko batez besteko aurrekontua 1.056.000 eurokoa zen. Beraz, ez da zaila lerro horretara iristea edo sartzea. Eta ados nago haiekin. Bentsat, aukera eskentzen du nazioarteko mailako proiektuan parte hartzeko. Eta horrela, segurtasun handiagoarekin ateratzen gara. Edo egiten dugu lan. Para solicitar, si es difícil cumplir. Laguntz film handientzat, Espainiarentzat dauden laguntzak, horiek aplikatu egiten dira, handientzako dauden laguntzak aplikatzen dira film txikientzat, baina intentsitatea berbera da. Hizkuntza nagusi edo txikia izan, beti ere Espainiako partearen aurrekontuaren mende dago. Ze aurrekontu daukan filmak, baina intentsitatea diruaren zati horri aplikatzen zaio esklusiboki. Beraz, 180 zuzendari berri batengatik edo emakumea izategatik ez berdin aplikatzen da. Barkatu Baleri, lehen esan dut, lehen hitz egin du gutxieneko aurrekontuaz Espainiako aldetik, ez okerrenengoen aurrekontu osoa zari nintzen. Bai, egia esan, sinele batzuk egiten zizkidete, baina ezin nituen interpretatu. Garrantzitsua da, koproizitu behar baldin bada gurekin, garaiz egin behar da, hori argi dago, ze azkenan ez daude hainbeste deialdi urtean, eta badira elementu batzuk bete behar direnak, hau da, egiletako batek Espainiarra izan behar du, musikari, gidoilari edo ekoizle. Proiektua oso aurreratu da baldin badago, baldintza batzuk bete behar dira, pedaz oso ondo dago gurekin koproduzitzea, baina azken unean ere komplikatu daiteke, beraz garaiz egin beharrekoa da. Eta ikan aldez aurretik onartutako aurrekontu izateko 15 egun aurretik egin behar da deialdia aurretik ez. Bai, gutxi gora bera aurten jarri ditugu 8 egun aurretik, deialdia itxi baino 8 egun aurretik aurkeztu behar da. Okerrena zen, azken egunetan bestela iristen zirela eskari guztiak eta berehala onartu behar zirela, bestela ezin zuten laguntza eskaria aurkeztu. Beraz horregatik jarri izan dugu 5 egunenago, 8 egunenago aurkeztu behar dela eta behar da datorren urtean deialdi argitaratzen denetik. Ez, baina aurten 8 egun horiek, 8 eguneko tartean nahikoa izan da, errebisatu alizateko, baina bai, dokumentazio eskatu behar da, errebisatu, eta oso larri biltzen gara batzuetan, baina eta guk onartzen dugu, hau da, ez dugu eskatzen beste zatiak onartzea. Orain, eskatzen dena da guk onartua izatea, edo izekek onartzea, baina ez
da beharrezkoa atzerrian onartzea. Angeles? Zerbait gehiago partekatu nahi duzu gurekin? Irudi errealean adibidez? Bueno, gu hasi gara animazioa egiten orain dela 3 bat urte, eta animazioaren kontua, bueno, berez bada mundu bat, eta ekoizpen prozesu oso luze eta konplejoak izaten ditu. Beraz, animazioak, bueno, nik uste dut ezinezkoak direla egitea ez baduzu nazioartean koproduzitzen, ez dakit bestela nola egin diteke, baina eskatzen du malgutasuna. Ze partnerrak eransten dizkiozu etengabe eta oso komplikatua da filmatzen hasi aurretik dena itxita izatea. Bai, gure mailan eta uste dut iai Europarrean koprodukzioak onartuta egon behar du filmatzen hasi hasten denerako, lehenengo egunerako. Beraz, batzuetan animazioan ere aurkitzen dugu Adrianek esaten duna. Talde kreatiboa, ez da gauza bera film luzeko argazki zuzendari bat, edo animazioko beste kide bat, ezin da konparatu. Baina, bueno, hitzarmenei buruz ere hasiko nintzak hitz egite, baina ez da une egokia une egokia hitzarmenei buruz hitz egiteko. Ze bakoitzak bere gaia dauka. Baina bai, Adrianek esaten duenez, bueno, teknikari batzuk bat ditugu Katalunian eta Espainian zoragarriak, eta nik katalana naizen aldetik, ika eta izek izatea, benetan oso ondo dago. Eta nik, kopla honekin gehituko nintzateke, bazkide oso ona garela. Bai, eta gainera, lotura puntu hauske ditugu, Euroimage daukagu, 8 proiektu aurkitu zituztenak, Ibermedia, beraz, hizkuntza aberastasuna ere badugu, beraz, bueno, ohituta gaude improvisatzera, baina malgua gara, eta oso garrantzitsua da koproduzitzeko orduan. Bai, majoa gara, jatorra gara, eta nik uste du koproduzitzeko uste dut ohituta egon behar duzula, zerbait gaizki gertatu daitekela eta gure herrian nola beti gertatzen diren gauzak, bueno, eta ohituta egon behar duzu aurrera egiten. Etorri ona hemen gaude. Eta galdetu nahi nizueke ea galderarik baduzuen alderdi administratiboari dagokionez edo praktikari dagokionez. Dígame. Ona berdugu mesedez. Vale, ok. ¿Qué tal? Muchas gracias. Eskerrik asko. Galdera bat Silviarentzat, aipatu duenean diferentzial hori gordeta gelditzen dela, 2020an 775.000 euro gontziren, eta aurtengo kopuru ez dizut ondo entzun. Ez dakit gehiago den, edo berdina den, ez aurten 8 proiektutarako 798.000 izan dira. Pixka bat gehiago, baina dotazioa baina pixka gutxiago, ze joan den urtean 6,4 izan zen, zuzkiduran eta aurten 5,3 izan dira. Proiektu gehiago falta izan zezkigu, gutxi zeuden, bai. Koprodukzioan bat zeuden, baina gutxiengoetan gutxiago zeuden. Eta guretzat 5 minimoa da, gutxienekoa da. Proiektu ondo baloratuak bat ditugu, gogoz emango genuke diru gehiago, noski. Galdera gehiago? Pues sí. Ahora, Perdona, que las instituciones nos... Erakundeek
Formazioa eskaini berri badute bete berreko dokumentazioan, produktuak gisa, gauzak behar bezala entregatu ahal izateko, formazioa behar dugu, ez dakit noizean behin ikastaroren bat egiten duzuten, prestakuntza ikastaroren bat egiten duzuen, papera betetzeko, bai Katalunian eta bai ikan. Voy a contestar sobre esto. Nahi baduzu utziazu nire antzuten, aurten topaketa bat antolatu zuen ikak, elkarte baten bitartez, baina zabalik egon zen ekoizle guztientzat. Hainbat xehetasun azaltzeko, eskarietako xehetasun, baina normalean hau elkarteetatik lantzen dugu, ez erakundeetatik. A ver, nosotros en la página... Bueno, guk web horrean baditugu galdera sarri batzuk, non ahalegintzen gara, urte batzuren ondoren saiatzen gara zuen ohiko galderak biltzen eta ahalegintzen gara han egoten, han izaten eta erantzunekin batera. Eta gero kanal zuzen bat dugu, bai telefono bidez, bai mezu elektroniko bidez, eta aurten selektiboen kasuan 1000 mezu baina gehiago erantzun ditugu zalantzak argitzeko. Eta oso jende gutxi dugu laguntza guztiak izapidetzeko, beraz ez da IKA edo IZEKeko paper eginkizuna, ez da gure eginkizuna azaltzean nola aurkeztu behar den dokumentazioa. Esan nahi dut, nik uste dut deialdia eta galdera sarri horietan gauzak argi daudela, eta bestela han gaude zalantzak argitzeko beti. Baina prestakuntza ikastaro bat ematea erakusteko nola aurkeztu dokumentazioa, hau garrantzitsua da. Ze selektiboen kasuan badago batzorde bat eta puntuen zati bat guztiz objektiboak dira, guk ikusten ditugunak aurkeztutako dokumentazioarekin, eta gero puntuazioaren beste 150 laguntza bat ematen du, eta bokal batzorde batek ematen ditu, proiektuak aztertu ondoren, eta bai, hor beti nik insistitzen dut. Importantea da dokumentazioaren edukia, proiektu egokia izatea noski, eta gero gainera ondo aurkeztea dokumentazioa eta dokumentazioa erakargarria izatea. Baina nik uste dut hori, unibertsitatera joaten zinean bezala, eta institutuera joaten zinean bezala, uste dut edukiak izan bartzuen ona, baina gainera aurkezpen on bat egin bartzen nuen, ze behieratik sartzen da aurkezpena, beraz nik uste dut hori garrantzitsua dela zuek kontuan izatea, dokumentazioa aurkezteko orduan ezin dizuegu eman prestakuntza saio bat erakusteko ondola egiten den pitxin bat, esate baterako, hori zuek zarete profesionalak sektorean, eta zuek egin beharko zenukete, baina badira elkarteak, ez dakit ikastaroak ematen dituzten, baina laguntzen ari dira, eta lagundu egiten dizuete, ekoizle etxeetatik. Erantzun nahi nuke, ez dakit ikastarotxo bat den, baina guk linea berri bat eskentzen dugun bakoitzean, edo aldaketa potoloak sartzen ditugunean, beti topaketa bat egiten dugu online, azken urteetan beti egin izan dugu. Ikusentzunezko arduradunarekin, edo teknikariekin, azaltzen duten nola funtzionatzen duen linea horrek, lerro horrek, nola, aurkezpen formala egitea, ez dakit hori azaltzen da, hori, etxetikan ikasiteak hartzen da. Baina, nola interpretatu eta nola aurkeztu proiektuak lerro jakin horretara, eta edozein kasutan ere, Silbiak esan duena. Deiak ere hartzen ditugu, eta mezu elektronikoak ero 1000 ezakit, baina ikusentzunezko arduradunak beti daude hor erantzuteko. Eta gainera, ahaztu egiten zitzaidan. Guk dugun lerro bakoitzean dokumentazio bat dago, webean dagoena, nolabaiteko eskuliburu bat da, non azaldu egiten den lerroaren oinarrizko funtzionamenduen, nola aurkezten den, eta bar, bide horri bat balitze bezala. Eta gero fak bat dago, ez, galdera sarriena, 2 kasuetan. Ados mailak esan duenarekin, erabat ados. Hau da, hori ez dagokio administrazioari, ez da bere eginkizuna.
naiz eta telefono bidezko edo posta bidezko babes hori edo laguntza hori badagoen, ni erabiltzailea izan naiz, eta gainera elkarteek ere lan handia egiten dute. Jardunaldi profesionalak antolatzen dituztenean babes gisa, baina pertsona horri esan nahi nioke, galdera egin duenari esan nahi nioke, gainera profesional batzuk badaudela, aholkularia, konsultoreak, lerro hauetan ohituta egon daitezkenak dokumentazio hau erabiltzen, eta doainik ez dena, baina horiek arduratu daitezke zati honetaz. Behar bada farragosa esaten da bezala katalanez, eta leku egokira iritsi dadin. Nik 3 urteko esperientzia izan dut ikako batzordean, laguntza selektibo horietan, eta beste alde honetatik, noski, gogoratzen naiz, proiektu ugari jasotzen genituela, film luzeak eta dokumentalak, denbora rekor batean irakurri alizateko eta baloratu alizateko, eta esan behar dut, azkenean, guk oso bizkor funtzionatu behar genuela, eta emaitzak eman behar genituela, eta beraz begietatik sartzen den guztia, hain denbora gutxian, erakargaria baldin bada, ondo txukuna baldin bada, antolatuta baldin badago, horrek lagundu egiten du. Ez puntu erantzi bada, aldeko puntu bat, bazira proiektu batzuk, bazenekien ekoizpenetxak esan da, edo atzean zegoen jendeagatik genekien, normalean profesionalak baldin badira, normalean lan oso profesionala entregatzen da. Hori oso lotuta dago, baina batzuetan, talentu berriekin edo selektiboetan oso adi egon bertzen nuen. Ze batzuetan oso gauza interesgarriek egoten ziren, aurkezten ziren, baina ez zioten jarraitzen aurkibideari ere. Hau da, hasten ziren toki batetik, gero beste batetik jarraitzen zuten, eta hauek kontrako puntuak dira. Behar bada volumenagatik, nekeagatik, agian alde batera uzten dituzu, eta behar bada beste batzuk gogoratzen dituzu, ohartxo batzuk, ohar gisa, laguntzeko, galdetzen dutenari, eta baita ere maiarentzat, babes gisa. Egia da, koprodukzio minoritarioak direnean, normalean postura batean gaudela, ez gara proiektuaren bultzatzaileak. Mucho del trabajo hecho por el... Baina sarrietan, gehiengoa duen kidearen proiektu horrez, hori baliatzen dugu, beraz iruditzen zait, produktore edo koproduktore batentzat garrantzitsua dela formula horiek bateratzea eta konbinatzea, izan ere aldi berean majoritario garen proiektu bat susta dezakegu, eta era berean beste esfortzu maila bat eskaintzen dizun espazio bat eduki, beste finantzazio iturri batzuk aztertu eta konbinatu ahal izateko. Berdin gertatzen da materialekin, hau da, berreskuratu egin ditzakegu material batzuk, eta beste leku batean sortutako materiala dena berreskuratu egin ditzakegu. Horrek ez du esan nahi gure zeregin bakarra jaso eta itzultzea izango litzateke. Horrek egokitzapen bat ere behar du. Hori kartelekin ere gertatzen da. Ez dugu kartel bera erabiltzen lurralde ezberdinetarako. Seguruenik material horiek ere lantzen dituzue, eta helburu den bezero edo hartzale horrentzat egokitzen dituzue guri gustatzen zaigu era berean gidoiari buruzko barrak eskaintzea, lantaldea zein den jakinaraztea, gure egoera taldean egorazten jakinaraztea, eta horrela, ikusten da, bertan, behar bada egongo dira lankideak 5 urte daramatzaten proiektu horretan lanean, eta bestatzuk freskoago direnak hasi berriak, eta iruditzen zait lankidetza horretan, maila ezberdinak egon dituzkenak, eta maila sakonetara iritsi baitezke, baita maila finantziariari dagokionez ere, eta iruditzen zait, lankideek hainbat gauza ekar diezaguketela eta lagun diezaguketela, eta horrek hobetu egiten duela proiektua bera. Era berean, Entre la vida y la muerte produktu horrekin ere, metroari buruzkoa da, eta guk metroan Bruselako irudiak eta iragarkia jartzen genitu. Eta iruditzen zait, horrek aukerak eskaintzen dituela, interesgarria dira beti ere lantaldean jardutea. Eta horrek beste merkatu batzuetara zabaltzeko aukera ere eskaintzen digu, Frantzia, Belgika eta Espainian funtzionatzen duen zerbait baldin badaukagu, seguruenik beste Europako herrialde batzuetan ere funtzionatuko du.
Eta nik hori dela eta koprodukzioetan sinesten dut, iruditzen zait hauek proiektua hobetu egiten dutela eta leku ezberdinetan ager daitezkeela, eta horretara bultzatuko dut. Angeles, zure egingo dizut galdera, materialak prestatzen dituzuenean Espainiarra izango den bertsio bat eta katalana izango den bertsio bat egiten dituzela, bai, bueno, niretako produzioak ekarpenak dira, nik horrela ulertzen ditut. Eta, bueno, ekarpen hori finantza bakarrik baritz, bankari izango litzateke, ezta? Iruditzen zait, koprodukzio hauek elkarri laguntzeko direla eta gauzak partekatzeko. Eta Adrianek esan duen moduan, ezta? Guri iruditzen, argazki zuzendaritza berbada Espainiarra izango da, musikaria izan daiteke Belgikarra, Belgikako proiektua eredutzat hartu dugunez, ezta? Baina azkenean helburua partekatzea da. Eta, duela gutxi, lankide produktore batekin hitz egin dut, eta gutxiengo dominori hori eta hitz egiten ari zen. Eta, benetan anekdota interesgarria iruditzen zait. Esaten zen bera, etzegoela prestko produktori minoritori izateko bere egoa oraindik etzegoelako horretarako prest. Eta ni harrituta geratu nintzen, ez zitzaidan sekula horrelako hori bururatuko. Eta gero, hasi nintzen ausarketa hori egiten, eta txorakeria dirudien arren ez da, benetan prest egon behar duzu gisa horretako koprodukzio batean parte hartzeko. Izan ere sarritan, ohituta gaude gu gidari izaten, gidaritza hartzen, eta, minoritaria den aldetik partekatu egiten dugu, baina ez gara gidari. Eta zoragarria iruditzen zait, izan ere ez dugu bakarrik industria sortzen, haratago goaz, ez da merkatua zabaltzen, Silbek batzen duen moduan, gehiago da, herrialde ezberdinen indarra batzen dugu, eta jaialdi ezberdinetara iris gaitezke, eta are gehiago ere, partekatu egiten dugu ez dakit, nik behar badan nire egoa oso garatuta daukat, baina aukera horiek guztiek ikusten ditugu. Ez dakit, Ez dakit, ezin dut izenik esan, gure laguna da, ezagutzen duzu egoaren aipatu dena. Iruditzen zait, hausnarketa interesgarria dela, eta, batzuetan badira produktore minoritari batzu zoragarriak dira, eta majoritariak garrenean, are gehiago, horrelako horik ere gertatzen da. Baina, eskuzabaltasuna eskatzen du gizonetako proiektu bat esartzeko eta batzuetan, azken orduko gonbidatu izan gaitezke, baina hor gaude guk nahi dugulako, eta, landu egin nahi dugu proiektu hori, eta beraz, ekarpenak egin nahi ditugun horretan, eta talentu ekarri nahi dugun horretan, gure eskuzabaltasun hori agertu dugu azkenean ekarpenak egin behar dira, bestela koprodukzio bat finantzaria izango litzateke gutxutxean besterik gabe, eta ez da hori gure asmoa. Beste galderarik ez badago, iruditzen zait azken hausnarketa edo honekin itxi dezakegula, honekin geratuko gara. Galderarik baduzue? Beste ekarpenik egin nahi duzue maitik? Esan duzuena, guk animatzen zaituztegu nazioarteko koprodukzioak egitera. Benetan animatu nahi zaituztegu, iruditzen zaigu ikasteko modurik onena dela, produktua saltzeko modurik onena da, finantzazioa lortzeko ere, herrialde ezberdinetan. Eta, batez ere beste herrialdetik ikasteko aukera paregabea eskaintzen du. Eta, eta horrela filmak ere nazioartean mugiditzakegu, beraz animatu egiten zaituztegu, minoritariak diren koprodukzioa, baita majoritarietan ere, edo gehiengoa duzuenetan, laguntzak eskatu, eta eta generalitara ere, zatuzte, eta animatu zaitezte laguntzak eskatzera, zoragarria da, guretzat entzuten egotea, eta ez beti saltzen ibiltzea, ez da, banatzailearen aldetik, hori ere, ederra da batzutan. Eskerrik asko, beraz, Maiko Lauei, zuen eskuzabaltasuna eta denbora. Eta entzulei ere espero dugu baliagarri izango dela guztientzat, eta animatu zer duzetela. Eskerrik asko!